Amu antzeslana bueltan da, oraingo honetan Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. 3 maitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea? Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute Amua ikuskizunean. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai flipatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Nafarroan pandemia bukatzear dagoela iradoki du Nafarroako osasun publikoak. Transmisio txikiarekin jarraitzen baitu, 18 positibo antzeman dira azken egunean. Hain larria izango ez den beste garai bat hasi dela esan dute adituek. Horrek dena den ez du esan nahi birusa desagertuko denik, urtaroko gaitz bat bilakatu daiteke. Adituek azpimarratu dute bitartean ezinbestekoa dela prebentzio neurriei eustea eta diote txertoari esker ospitaleratzeak eta heriotzak gutxitu direla. Marian Nuin, Osasun Publikoko Institutuko zuzendaria. La circulación del virus continúa descendiendo progresivamente y ahora ya se encuentra en un patrón más local. Bueno, no quiere decir, como he dicho antes, que el virus vaya a dejar de circular definitivamente, sino que se incorporará de una forma más endémica o más epidémica a nivel estacional. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritzearen bitartez. Iraiak 23 ditu, osteguna da eta egoera epidemiologikoari begira kutsatzeak apaltzen dira baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan. Horiek horrela, urriaren hasieran jauzi kualitatibo bat eman daiteke murrizketak arintzeko. Jonan Fernandez labi teknikoaren koordinatzaileak aurreratu duenez. Horretarako, ezinbestekoa izango da 3 baldintza betetzea. Zainketa intentziboetako unitateetan 40 gaixo baino gutxiago egotea, 12 urtetik gorako herritarren 90% txertatuta egotea eta intzidentziak beherantz jarraitzea. Egoera horretara heltzeko ezinbestekotzat jo dute, oraindik ere musukoa erabiltzea, distantziak gordetzea eta jende pilaketak ekiditea. Bestalde, Ipar Euskal Herriko lehen hezkuntzako ikasleek ez lukete maskara gehiago jarri beharko urriaren hasieratik aurrera, baldin eta positiboak jaistea lortzen baldin bada. Hori bai, momentuz 50 kasuetatik gora zenbatu dira Ipar Euskal Herrian. Eta bestelako gaiei helduta, Espainiako Auzitegi Nazionalak sorturen kalera info aldizkaria eta webgunea ixteko agindu du, terrorismoari gorazarre egitea leporatuta, Aiara de Urretak bildu du informazioa. Sorturen kalera info aldizkaria eta kalera webgunea ixteko agindu du Espainiako Auzitegi Nazionalak behin-behinean. Hala, sortuk agerraldia deitu du eta Aimar Altuna sortuko kideak jakinarazi du Guardia Zibilaren txostenetan oinarrituta epaileak agindua eman duela. Espainiako Audientzi Nazionalaren behin-behineko agendu bat jaso berri dugu Guardia Zibilaren txosten batzuetan oinarrituta. Gauzak horrela, sorturen abokatuek agindoren aurka helegitea tramitatu dutela iragarri du alderdiak. Izan ere, sortuk salatu du auzibide horren bidez euskal preso politikoen eskubideen aldeko eta haien aldeko lana kriminalizatu nahi dela. Horrez gain, alderdi politiko baten jarrera komunikatiboa erasotu dutela azaldu du Altunak. Alderdi baten jarrera komunikatiboaren aurka jo dute. Informazioa bezalako eskubidea eta jarduera zilegiaren aurka egin dute. Eraso honen bitartez, argi
eta ozen adirazi beharrean gaude mugimendu politiko oso baten aurka egiten ari direla. Bestalde sortu, kohartarazi du ekinbidea Euskal Herrian eraiki nahi den bizikidetzaren aurkakoa dela eta bide horretatik ezinezkoa dela elkarbizitza justu, osasuntsu eta demokratiko bat eraikitzea. Hain zuzen, Aimar Altuna sortuko kidearekin bat egingo dugu zuzenean, eguerdion, Aimar. Bai, kaixo, eguerdion. Esan bezala, atzo eman zuen agindua Auzitegi Nazionalak, ez da gauza bera gertatzen den lehen aldia, zer dago erabaki horren atzean? Bueno, gure ustez gauz desberdinak badaude, dagoeneko jakinaran bezala badago sumario bat abian dela, eta aldiro elikatzen jarraitzen dutela, ez? Sumario hau sorturen aurkakoa da, zehazki sortuko 6 kide daude, edo gaude auziperatuta, eta bertan gauz desberdinak leporatzen zaizkigu, ongi etorriak sustatzea, eta erakundeari gorazar egitea, eta bar, ez? Eta ikusten ari gara, oraindik orain, kontu hauek Espainia aldean salmenta izan badutela, naiz eta gezurra badirudi ere, eta aspaldi desagertu zen, ekuazio politikotik, ez? Eta gure ustez, auzi judizial honek eta aste honetako erabakiak ere, erakusten du herri honek Estatu Espainolarekin duen gatazka politikoa jarraitu gabe, konpondu gabe jarraitzen duela alegiaz. Ikusten ari gara, 10 urte bete dira dagoeneko jaieteko adierazpenetik, eta guk estatu sakona deitzen diogun horrek, eta bertan kokatzen dugu Guardia Zibila, Auzitegi Nazionala, komunikabide zehatz batzuk, iraganera itzuli nahi dutela dirudi, eta oso lerrokatuak orain 40 urteko eskematan, ez? Jarraitzen dute zintzoen eta galtzaileen eskema bat ezarri nahian, jarraitzen dute garai eta galtzaileen eskema bat ezarri nahian, eta gure ustez honen atzean badago operazio oso bat nun ezkerreko independentismoa ezinezko alternatiba bezala ikusarazi nahi dute bai euskal jendartean eta bai orokorrean, ez? Eta honek erakusten du, eta honekin amaitzen dut, 1978ko erregimenaren ahultasuna, ez? Argi eta garbi, ez duelako, ez Euskal Herriarentzat eta ez eta Kataluniarentzat ere, inolako irtenbide demokratikoa emateko eskaintzarik, ez? Izan ere, kontuan izan behar da, aldizkariak presoen inguruko informazio aberazgarria ematen duela, eta informazio bera hori ere presoi ere helarazten zaiola, beraz, ez dakit bestelako interesik ere egon daitekeen tartean. Esan deten bezala, arrazoi desberdinak egon daitezke, hasteko eta den, guretzako auzi hau astakeri galanta da. Ikusten ari gara gainea, Estatu Espainiarreko sektorerik ultraeskuindarrenak edo fatxenak badabiltzala saiakera bat egiten agenda politikoa eta mediatikoa markatu nahian. Eta ikusi berri dugu hori arrasaten, gertatu denarekin. Eta bertan, bai Voxek, bai Covidek eta baita ere Euskal Herriko hainbat eragile joku horretan sartuta egin dutena, ez? Giza eskubideen aldeko herri mobilizazio bat zena, guztiz manipulatuz eta nolabait desitxuratuz, ez? Eta hor kokatuko genituzke urrungo egunean Artolazabal Andereak ere egindako adierazpenak, ez bakarrik larriak, baizik eta arduragabekeriak, esan duten bezala beste batzuen interesak eta beste batzuen nahia elikatzen dutelako, ez? Eta esango genuke gure auziari dagokionez antzeko zerbait gertatzen ari dela, ez? Guardia Zibilak txosten desberdinak eraikitzen ari da, txosten guztiz manipulatuak, eta Audientzia Nazional Espainiarrak bere egiten ditu inolako kontrasterik egin gabe, ez? Eta gauz bat argi utzi beharra daukagu,
ezkerreko independentismoak oroar, baina ezkerra abertzaleak eta sortuk bereziki, ez da egia bake eta bizikidetzaren aurka gaudela, baizik eta alderantziz, ez? Azken urte luze hauetan, gu geu izan gara bakearen, konponbidearen, normalizazioaren eta bizikidetzaren alde urratsak eman ditugunak, eta nahiago genuke beste eragile politiko batzuk egunero beraien ahotan gabiltzatenak demokraziaz hitz egiten, elkarbizitzaz, eta bar, guk egindako urratsen tamainakoak egingo balute. Ziur beste egoera batean aurkituko ginatekela. Espainiako Auzitegi Nazionaleko erabaki horren aurka helegitea jarriko duzue. Zein bide egitea espero duzue? Bueno, zaila da jakitea besteak beste argi daukagulako noren aurrean aurkitzen garen, salbuespenezko epaitegi bada, eta bereziki sortua herri honek bere buruaren jabe izan ez dadin, ez? Eta beraz, espero ez duguna zoritxarrez da hortikan justiziarik egingo danik, naiz eta leporatzen dizkiguten gauzak, ez diren egiazkoak, ez? Esan dudan bezala, zaila da jakitea honek ze bide izan dezaken hemendik aurrera. Adi jarraituko dugu zenolako bide egin dezakeen auziak, Aimar Altuna sortuko kidea, eskerrik asko gurean izategatik. Bai, eskerrik asko zuei, urrun arte. Eta politika gaiekin jarraitu, Amairu auziko epaiketak aurrera jarraitzen du, baina Amairu sumarioko ikerketan parte hartu zuten zeneiko agenteek ez dira lekuko gisa agertu. Amairu sumarioko ikerketan parte hartu zuten zeneiko agenteak ez dira lekuko gisa agertu. Horren arira, defentsako abokatuek eskatu dute asteazkeneko auzi saioa bertan bera ustea eta perituen deklarazioak. Angela Murillo epaileak aldiz atzera bota du eskaera. Izan ere, defentsaren esanetan agertu ez diren agenteen testigaintzak sumarioaren giltzarria dira. Alboka txostenaren idazketan parte hartu baitzuten, zehazki sumarioaren oinarrian. Horrez gain, erabaki horrek defentsa duin baterako eskubidea urratzen duela salatu dute defentsaren abokatuek. Bien bitartean, Jose Peral fiskala eta terrorismoaren biktimen elkartea eta Dignidad y Justizia akusazioak eskaeraren kontra agertu dira. Haien iritziz, zeneiko agenteen testigaintzak ez baitira garrantzitsuak. Makroepaiketa SNT eta 7 guardia zibilek deklaratu zuten lekuko gisa. Hala guztiek berretsi zuten Arantxa Zulueta abokatuak etarekin izandako ustezko lotura. Bestalde, Baionan memoria ibilaldia egingo du ezker abertzaleak igande honetan, gudari egunaren bezperan. Txiki eta Otaegiren afusilamenduen urteurrenaren bezpera da igandea. 56 urte beteko dira aurten frankismo garaiko azken heriotza zigor horietatik. Eta gerraren eta frankismoaren biktimen erroldei buruzko jardunaldiak antolatu dituzte Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak. 1936ko gerraren eta frankismoaren biktimak zerrendatzeko elkarlanerako ekinbidea adostu dute. Gogora institutuarentzat prestaturiko datu basean, 21.000 pertsonaren datuak agertzen dira dagoeneko. Errolda hori osatzen jarraituko dute, eta hurrengo pausua izango da gerra ostean espetxean egondako herritarren zerrenda sareratzea. Eta ekonomia gaiei helduta, Nafarroako sindikatuak manifestazioa egin du Iruñean, pentsuaren eta argindarraren prezioaren igoeraren ondoren bere sektorea kinka larrian dagoela salatzeko. Josu Ganuzak, informazioa. Lehen gaien produktuen garestitzea eta ekoizpenen prezioaren izoztea salatu du sindikatuak. Nafarroko abeltzainek elkarretaratzea egin dute Iruñean Nafarroko gobernuko landa garapeneko departamenduaren aurrean, kostuen gehiagizko egoera eta egiten dituzten produktuen izoztea salatzeko. Eskupiletaren metafora erabili dute protestan, 21 eta 5 emaitza nabarmentzen, zen pankarta erakutsiz, Nafarroako abeltzainek egunero jokatu behar duten partida imaginarioari erreferentzia eginez, egunez egun baitute
Argia eta pentsuen prezioarekin borroka etengabea. Haien produktuek batez ere haragia eta esnea azkeneko 15 urtean ez dira mugitu eta pixka bat hori salatzeko. Hala, 21ak urte honi egiten dio referentzia, pentsuak 25 igo baitira eta horri energiaren prezioaren igoera gehitu behar baitzaio. Ildo horretan agiria utzi dute protestan, Espainiako nekazaritza arrantza eta elikadura ministerioaren arabera, azken 5 urteetan salmenta prezioak kendu ondoren, soilik pentsuz elikatutako txala gizentzeko eta erosteko kostuarekiko margina 104 eurotik 60 eurora murriztu dela. Administrazioari eskatzeko nolabait, esperantza pixka bat ematen duen kate lege hori benetan garatu dezaten eta apustua egin dezaten horrek funtzionatu dezaten. Ohartarazi dute, egungo egoera denboran luzatzen bada ustiategi txiki horien espazioa, izaera industrialeko beste batzuek hartuko dutela, eta horrek ondorioratzak izango dituela inguru giroan. Horregatik ere, kontsumitzaileen inplikazio eskatu dute, azpimarratu duz, hobe dela kalitate handiko haragia jatea, asko jatea baino. Eta bestalde munduko osasun erakundeak airearen kalitateari buruzko gomendioak eguneratu ditu, kutsadurak eragindako heriotzak murrizte aldera. Urtean 7 milioi pertsona hiltzen dira munduan poluzioaren eraginez. Orain arte indarrean izan dituen gomendioak 2005 urtekoak dira. Orain kutsadura partikulen maila maksimoak jaistea erabaki du osasunaren mundu erakundeak. Izan ere datuen arabera, kutsatutako airea arnasteagatik ematen diren heriotzen 80% saihestea posible izango litzateke horrela. Bestalde, Zimade etorkinen eskubideen aldeko batzordea ez da Hendaiako atxikitzegunera itzuliko, bertako segurtasuna bermatzen den bitartean, izan ere, sute bat piztu zen igandean paperik gabeko migratzaileak atxikitzeko zentro honetan, eta elkarteak uste du ondorioare dramatikoagoak gutxigatik saihaztu zirela. Sute astiga baten barruan piztu zen, eta gainera bertan atxilotuta dagoen pertsona bat bere buruaz beste egiten saiatu da azken egunotan ere. Zimade elkarteak salatu duenez, egonaldien luzatzeak desesperazioa ekarri du preso direnen artean. Eta gaur pertsonen esplotazio eta esklabutza sexualaren aurkako nazioarteko eguna da Udane Arbeo. Gaur irailak 23 sexu esplotazioaren eta pertsonen salerosketaren aurkako nazioarteko eguna da. Egun honek gogorarazten du haurren prostituzioaren aurka munduan izan zen lehen legea. Argentinan egin zen 1913an eta Palacios legea izenaz ezagutzen da. Harrezkero bide luzea eginda esklabotasun hori erauzteko borrokan eta oraindik lan handia dago egiteko erabat desager dadin. Testuinguru honetan hainbat erakunde eta gizarte eragile elkartu ziren atzo sexu esplotaziorako emakumeen eta nesken salerosketaren aurkako mailan. Emakunde koordinatu zuen maila eta bertan izan ziren besteak beste Eusko Jaurlaritzako berdintasun justizia eta gizarte politiketako saila, segurtasun saila, gobernuaren ordezkaritza eta 3 foru aldundiak. Gizarte eragileen aldetik Caritas CR Euskadi munduko medikuak IESaren aurkako batzordeak gurutze gorria gizarterako Askabide, Oblatas eta Akzem izan ziren. Bilera horretan Izaskun Landaida emakundeko zuzendaria buru zela mailak erabaki zuen talde espezifiko bat sortzea Jaurlaritzaren eta 3 foru aldundien artean, besteak beste kasuak bideratzeko protokolo bat ezartzeko. Erakunden arteko koordinazioa ezinbestekoa da giza eskubideen aurkako arazo larri honen aurrean. Erakunde eta eragile sozial ezberdinen arteko elkarlana da mailan ematen dana eta hori da goraipatu eta eskertu nahiko nukeena. Era berean mailak berretxe egin du 2020an eta 2021an maila osatzen dutenek salerosketaren biktima diren emakumeak detektatzeko eta identifikatzeko adierazle komunak finkatzeko helburuarekin landutako barne dokumentua. Helburua da adierazle komun horiek EAEn sexu esplotaziorako salerosketaren biktima izan daitezken emakumeak hobeto identifikatzen laguntzea eta horrela haien errealitatea eta beharrak hobeto ezagutu ahal izatea. Carmen Meneses irakasleak egindako azken txostena nabarmentzen denez, zaila da jakitea salerosketaren biktima diren emakumeen kopuru zehatza, hainbat arrazoirengatik, naiz eta aipatutako ikerketaren arabera prostituzio testuinguruetan dauden pertsonen 10% eta 15% artekoa izango litzatekela kalkulatzen den.
Eta kulturarloan argazki erakusketa bat azpimarratzekoa, Bilboko La Taller espazioan dagoen Elena Sarasolaren argazkilariaren zutik eta zutan boierak eta aktivismoa Bilbon erakusketa hain zuzen 1986 eta 1992 urte bitarteko artxiboko argazkien aukeraketa da. Maite Martínez de Arenaza da La Tallerreko zuzendaria eta pantaiaren beste aldan daukagu eguerdion. Kaixo zemuz. Esan bezala, zer aurkituko dugu erakusketa honetan? Erakusketanen eduki garrantzitsuena Bilboko mugimendu lesbikoaren emakumeen argazkiak dira. Emakume hauek manifestapenetan eta gero pixka tangentzialki ikusi daitekena ere bai, bada beste Bilbo bat. Bilbo itxusiago bat, ilunagoa, baina oso bizia zegoen Bilbo bat. Izan ere, 80. hamarkada horren hasierara eramango gaituzte argazkiak, esan bezala, bai lesbianen taldeetan zentratuta eta bai testuinguru guzti horretan ere. Hori da. Elena konturatu zen, bera kazetaria eta argazkilari profesionala eta konturatu zen, bera manifestapenera joaten zenean, hurrengo gunean egunkariak irakurrita ez zirela emakumeak agertzen eta ez euren manifestapenak era. Eta orduan argazkiak ateratzea erabaki zuen. Erreferente lesbikoen eta feministen dokumentu grafikoen artxiboa osatzea eraiki zuen. Hainbat urteetan zehar izkutuan edo izilarazia egon den mugimendu baten isla da artxiboa. Non eta zeineratara daude aterata argazki hauek? Argazki hauek gehien bat Bilbon daude aterata. Badaude argazki multzo txiki bat Iruñan atera zirenak, baina gehien bat Bilboko Uholde Tabernako atarian, manifestazio osteko poteoan, Zabalbide kalean, Mamikiko jeitxiera, parte hartzen zuten emakumeen erretratuekin, manifestapen ezberdinetan, Zabalburu plazan azten ziren manifestapenak, gero agertzen da ere bai Bilboko Banko Espainia kalean zegoen gaztetxearen argazki bat. Industrializazio oraindik bizirik zuen Bilbo baten erretratua eta bertan bizi zen jendearen korronte politiko eta afektiboen erretratua saiatu da egiten. Eta Elena nola konturatu zen, bazeuka makina txiki bat, eta makina horrekin atara zezakela oso harina zel, eta makinarekin atara zezakeen sartu, ez dakizela esplikatu, bai. Berdin du, lasai egon. Bai, ez da ezer. Noiz arte egongo da indarrean edo ikusgai erakusketa, eta non zehazki, non dago La Taller Bilbon bai, baina nora joan gaitezke erakusketa ikuste? La Taller Soloko etxe auzoan dago, hor Santutxu eta Aldezarren artean, eta gaur zan azkenoko eguna, baina azkenean erabaki dugu pixkat luzatzea, emakume asko etortzen ari dira, eta igandera arte egongo da. Igandean eguerdian egongo gara, jendeari harrera egiten, etorri nahi baldin badute. Gonbidapen horrekin geldituko gara beraz, oraindik ere denboraz bai dago jendea erakusketa hori ikusteko. Maite Martínez de Arenaza, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker zuei. Eta ostegunero legez, etxe honetan musika zuzenean saioa ikusgai izango duzue, arratsaldeko 8 eta 4 aurrera, eta edukien aurrerapena egiteko, Koldo Otamendi aurkezlea dugu pantaiaren beste aldean. Eguerdion, Koldo? Eguerdion denei. Gaurko saioan, zer da aurkituko duguna? Gaurko saioan hegazkin talde izango garako musika talde bat da.
disko berri atera dute, Haize Beltzak izenpean, eta musikalki biko formatuan datoz, popa eta trip hopa nahazten, musika elektronikoa eta pop doinuak. Gainera zuzenekoak ere prestatzen hasiak dira dagoeneko. Bai, ez da garai erraza kontzertuak emateko, baina lortu izan dituzte emanaldi batzuk hauek, eta horari dira, ez? Diskoan grabatu dutena, zuzenean talberatzen. Biko formatuan ere talberatzen dira, Alainek sintetizadoreak eta teklatuak eta baseak botatzen ditu, Josu berriz abestu, eta biak batera ari dira zuzeneko emanaldiak eskaintzen. Eta Hitz Bitan atalean, nor izango dugu gaur gonbidatu? Hitz Bitan atalean, Abi taldeko Jerai Gaskon izango dugu, gitarra jolea da bere, abeslaria, eta Bilabonako talde bateko kidea da. Bere gustokoak eman dizkigu, eta besteak beste Nirvana taldea aipatu du, aipatu izan ditu ere Anoetako gaztetxea, Bilabonako plaza bera ere, eta beste hainbat leku ere aipatu ditu bere gustokoak, eta guzti hori gaur ikusteko aukera izango duzue. Gonbidapen horrekin geldituko gara, Koldo Otamendi musika zuzeneanko aurkezlea, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Ainhoa Astigarraga, Estela sindikatuko kidea elkarrizketatuko dugu, baina aurretik Donostiako zinemaldian atzoko egunaren bilketa egin du Iker Aginagak. Johnny Deppek jaso ditu zinemaldiko foku gehienak azken orduetan. Aktore estatu batuarrak Donostia saria jaso zuen bat kursalean, polemika artean. Arratsaldeko prentsaurrekoak interes handia piztu zuen, kazetariak aretoan sartzeko ilarako osatzera behartzeraino. Behin barruan, ekitaldiaren gidariak hasieratik azpimarratu zuen Deppek bere ibilbide profesionalaren inguruko galderak baino ez zituela erantzungo. Azkenean, gorabera pertsonalek bere ibilbidean zelan eragin dioten galdetzea ahalbidetu zion gidariak kazetari bati, eta horixe baliatu zuen Deppek kantzelazioaren kultura deritzonaren aurka egiteko. Aktoreak azaldu zuen, edonori eragin diezaiokela arriskutsutzat hartu zuen korronteura, baina egiaren jabetzan egoteak lasaitzen duela. Halaber, saria bera eta jaialdiaren babesa eskertu zituen agerraldian zein sari emate ekitaldian. Hortazarago, aldiz, ikus-entzunezkoek ere izan zuten protagonismoa. La hija zinta aurkeztu zuten atzo, sail ofizialean lehiaketatik kanpo. Manuel Martín Cuenca zuzendari Espainiarraren azken lana da eta Patricia López Arnaiz antzezle gasteiztarra dago lantaldean besteak beste. Halaber, euskal sortzaileei dagokienez Quark Ballet filma ere aurkeztu zuen atzo Maider Oleaga bilbotarrak. Euskal Herrian grabatutako western bakarraren inguruko dokumentala ondu du Oleagak, Kuartango haranean egindakoa. Asteazkeneko aurkezpenaren ostean, ostegun eta ostiralean ere izango da ikusgai zinemira sailaren baitan lehiatzen ari den lana. Kaixo, ni Odik naiz eta gaurkontan Hankazora bestia aurkeztu nahi dizuet. Hankazora Infinitua trilogiako lehen singela da, eta uda hontan ateratakoa da. Eta esan nahi zuet bestia entzuteko eta baita ere bideoklipa ikusteko. Eta esan behar hauket ilusio handia egiten ditela Bizti Musika programa notek. Eta animatu nahi zaituztet baita programa ikustea eta baita ere nire abestik nire bideoklipak saltxeatzea. Eskerrik asko. Usatu arazoak, aizu, egizu bengo zantza, hau da bizitzako funtsa, antza. Gaurko gauan, zoroenak elkartuta, triskartzatik aldenduta, hasi gara galdetzen, zer den festa, ez duzu Xuri, galdu dugu ganora, dena hankaz gora.
je veux danser avec toi. La chance n'est pas de mon côté. Pourquoi? Gaurko gauan zoroenak elkartuta, triskantzatik aldenduta, hasi gara galdetzen zer den festa. Ez duzu merezi, gaurkoan malkorik ez isuri, galdu dugu ganora, dena hankaz gora. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan dugu Ainhoa Astigarraga, Steilaz Hezkuntza Sindikatuko kidea dena. Eguerdion eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Kaixo, eguerdion eta eskerrik asko. Hezkuntzaren gaia azkenaldian protagonismoa hartu du bai esparru mediatikoan eta bai arlo politikoan ere. Eusko Jaurlaritzak ere iragarri du urtebete aurreratuko duela Euskal Hezkuntza Legearen onarpen hori. Zein balorazio egiten duzu? Bai, alaxe da, ez da zuk esan duzun bezala alde batetik irailean, bai Jokin Bildarratz jaunak deklarazio batzuk egin zituen eta bertan esaten zuen, ez da nolabait urrengo 30 urteei begirako hezkuntza akordio baten beharra azpimarratu egiten zuen, eta gero bestetik Urkullu lehendakariak ere aurreko astean hezkuntzaren lege bat behar dugula, euskal legea behar dugula adierazi zuen, eta gainera horri izan da guretzat ezustekoa izan zen, ez da urtebete aurreratu du bere onarpena edo bere prozesua. 2022ko nahi omen dute lege hori. Eta gu noski panorama honek kezkatzen gaitu, ez? Zalantzak sortzen dizkigu, ez dugu ulertzen oso ongi zertara datozen presa hauek, ez da? Hezkuntza akordio bat eta hezkuntza lege bat hortik eratorri behar zena berez bagenekien etorri behar zela, baina azken urte eta erdian, azken 2 urteetan, geldirik egon den prozesu bat da, eta bat-batean makinaria guztia martxan jarri da, ziztu bizian izan ere, eta beldur gara ez ote den gaur egun hezkuntza sistemak bizi duen privatizazio maila ikeragarri hori ez ote den zuritzeko, ez da? Kontutan izan behar dugu gaur egun bizi dugun Euskal Herrian dauden hezkuntza sistemak, ez da hezkuntza sistema dualak direla, ez da? Eta erkidegoan zehazki iaia maila orekatu batean daudela esaten dute sare publikoa eta sare pribatua. Gehiago da, sare publikoan 151 daukagu matrikulatua eta sare pribatuan 159. Eta gure beldurra da ez ote den beste sare guzti hori zuritzeko modu bat izan ere, eta kasualitatea izatea guretzat bada, kezkagarria da, ez da? Izan ere, sare pribatua ituntzen duen kontzertuak, hau da, kontzertu itunak, kontzertu ekonomiko horiek iraungitzear daude. 2022an ikasturte honetan zehar iraungi egingo dira. Eta orduan, urrengo 6 urteetarako kontzertu berriak bernegoziatu behar dira. Eta ondorioz bernegoziatuko dira, gainera justu ere oso kontestu komplikatuan, non jaiotza tasaren jaitsiera ikaragarria den, jatorri atzerritarreko eta isek, hau da maila sozioekonomiko eta kulturaleko maila apaleko ikasleen eskola segregazioa oso handia den, ezta? Eta orduan guk uste dugu ez dela kasualitatea orain presa edukitzea eta hezkuntza akordio bat etara iritsi nahi izatea korrika eta presaka kontzertu ekonomikoak iraungita bernegoziatu behar diren momentu honetan, ezta? Beraz gehiago iruditzen zaigu hau azkenean hezkuntza pribatuaren hezkuntza pribatua zuritzeko mekanismo bat izan daitekela. Bestela ez dugu ulertzen horrelako beharko litzatekeen prozesu parte hartzailea horren beste aurreratzea.
Prozesu parte hartzailea aipatu duzu, badirudi alderdi politikoen artean nolabaiteko adostasuna dagoela itun berri horretarako, behintzat oinarrian bai. Hezkuntza komunitatearekin lanean aritu dira alderdiak, momentuz? Bueno, zer esan, hezkuntza sail berria daukagu, Bildarratz jauna iaz hasi zen lanean, eta Bildarratz jauna bai da egia beste estilo bat dakarkiela. Beste estilo bat, berez prestutasun handiagoa duela dirudi, komunikabideak ere hobeto kontrolatzen ditu, eta hau kargura iritsi eta lehenengo gauza ikastetxeen artean ronda bat egin zuen, eta era berean zuzendaritza taldeekin biltzen hasi zen, eta baita kasualitatez, horren beste urteetan edo inolako fruiturik eman gabeko hainbat negoziazio kolektiboen mailak berreabiarazi zituen, horrelako gauzak ukaezinak dira, ezta? Baina horrelako prozesu parte hartzaile bat hezkuntza komunitatetik, hau da, behetik hasi beharko litzateke. Hezkuntza eragileekin, eragile sozialekin, langileon ordezkariekin, guraso elkarteekin, eigerekin berarekin ere, eztabaida behetik hasi beharko litzatekeela ulertzen dugu eta ez goitik. Eta azken egunetan ikusi ditugun, albisteak medio, badirudi lehenengo alderdi politikoak ari direla hitz egiten, minimo batzuetara iristen ari direla, ez dakigu ze puntu adostu dituzten edo ez, baina ez da kasualitatea, ez, EH Bildu ateratzea medioetara, ponentzia politiko batekin, hezkuntzarako proposamen berri batekin, era berean Eusko ikaskuntzaren jardunaldiak eta martxan jartzea nolabaiteko hausnarketa prozesuak zabaltzeko eta Jokin Bildarratzen eta Urkulluren deklarazioak. Badirudi hor konfluentzia bat dagoela eta goitik hasi dela beharra eta ez behetik. Esan duzu, itun berri horrek datozen 30 urtetarako baldintzatuko duela hezkuntza. Zuen ustez, zer barne bildu beharko luke Euskal Hezkuntza lege berri horrek? Bueno, haiek esan dute itun hau, lege hau, lehenengo akordioa eta akordiotik eratorriko litzateke legea. Haiek esaten dute ez da lege hori berez garai berrietara egokitzeko erabiliko duten legea dela, ezta? Gaur egun daukagun sistema agortua dagoelako. Eta hor, jarri dituzte jomugan nik ez, Bildarratzek bere deklarazioetan jarri zuen jomugan deszentralizazioa, hezkuntza sistemaren deszentralizazioa bultzatu beharko litzatekeela, sareen arteko oreka hori bermatu beharko litzatekeela, eta atzerritar jatorriko ikasleen banaketa bat egin beharko litzatekeela, hau da, beste sistema bat berplanteatu beharko litzatekeela. Eta guretzat, berak aipatutakoak argiak baino ilunak dauzka. Zen alde batetik deszentralizazioa hitz egiten dutenean, berez printzipioz deszentralizazioa badirudi zeozer positiboa dela nolabait esateko erabakiguneak hurbildu egiten direlako, ezta? Ikastetxeen eremu hurbilera erabakiguneak hurbiltzen dira. Udalera, edo inguruko eskualdera udalaren tamainaren arabera, edo ez dakit zer duten oso ongi buruan, ezta, deszentralizazio hori gauzatzeko. Erabakiguneak hurbiltzea berez zeozer positibotzat hartu daiteke, baina era berean kontutan izan da zer nolako hezkuntza sistema dugun, zer nolako privatizazio maila dugun, zer nolako lehia dagoen sareen artean eta ikastetxeen artean matrikulazio garaiak besterik begiratzea ez dugu horretarako, ezta, hemen badirudi hezkuntza salgai dagoela eta norgehiagoka bat dagoela eta kontuan izan da gainera familiek duten erabakitzeko eskubide faltsu hori dela gauza guzti horren oinarri ere, ezta guri beldurra ematen digu deszentralizazionek ezote duen desregularizazioa ekarriko. Oso ondo xehetu eta arautu beharko litzateke deszentralizazio hori gaur egun dauden arrakalak ez handitzeko, ikastetxeen lehia ez handitzeko eta gure ustetan hezkuntza publikoa
ez gutxitzeko eta zerbitzu publikoa den sare bakar hori poliki-poliki ez desegiteko. Zeren hau guztia asko arautu beharko litzateke benetan ona izan dadin, eta gu oso kritikoa gara. Gainera kontutan izan udalek eta eskualde guztiek ez dituztela baliabide berberak, ez da ere kolore politiko berberak ere. Eta gero bestetik ere esaten dute horrek ikastetxeen autonomia lagunduko lukeela. Eta autonomia ona da, baina zertarako behar dugu autonomia. Ikastetxeen hezkuntza proiektua erabakitzeko baldin bada, guk uste dugu horretarako autonomia nahikoa badugula. Ikustea besterik ez dugu eta gaur egun ikastetxeetan ez dago inolako arazorik hezkuntza proiektu gustoko bat, zure inguru hurbilaren diagnostikoa eginda gero, hezkuntza proiektu gustoko bat erredaktatzeko. Sekulako aniztasuna dago ikastetxeen artean. Batzuk liburuak erabiltzen dituzte, beste batzuk ez, batzuk metodologia, hasi dira metodologia aktiboak erabiltzen ikastetxe gehienetan, proiektuka lan egin daiteke, haur hezkuntzan zirkulazio librea, zirkulazio autonomoa, hau da ikaskomunitateen arabera lan egitea, berez, eskaintza zabala da, eta hezkuntz proiektu propioak ikastetxe garatzeko, redaktatzeko ere ez dago inolako arazorik. Arazoa agian bai dago burokratizazio mailan. Zenbateko burokratizazio maila daukaten ikastetxeek benetan beraien hezkuntza proiektuak gauzagarriak izan daitezen. Eta zenbat oztopo bilatzen dituzten burokratizazioarengatik, araubide ezberdinengatik eta baliabide faltagatik beraien hezkuntz proiektu hori garatu ahal izateko. Eta adibidez buruan dauzkat patio hezigarriak, patioak naturalizatzeko proiektuak ere biltzen dituzten hezkuntz proiektuak, eta ez da, hau da, abanikoa oso zabala da. Eta gero bestetik, haiek aipatzen zuten eskola segregazioa, ezta? Ez dute haiek horrela aipatzen, baina gaur egun bai PISAk, bai Save the Childrenek, bai Euskadiko Eskola Kontseiluko txostenek. Esaten digute eskola segregazioa gurean ikaragarria dela, ezta? Zeren arabera esaten dute datuek segregazio hori gertatzen dela? Alde batetik daukagu segregazio mota ezberdinak daude, denek berez kualitatiboki balio berbera dute, bai? Gizartearen segregazio guztiek dutelako eskola eremuan isla. Azkenean eskolak gizartearen mikrogizarteak dira, ez? Ispilu dira. Baina kantitatearen aldetik, eta gu oso kezkatuta gaude guztiekin, baina bai Save the Childrenek, bai PISAk edo bai lehen aipatutako Eskola Kontseiluko txostenak oso garbi esaten du daukagun sistema dual honek ez duela batere laguntzen eta daukagu oso eskola segregazio handia maila sozioekonomikoari lotuta. Horretarako Gorart indizea daukagu, adibidez, ISEK maila neurtzen duena, hau da maila sozioekonomiko eta kulturala, eta berak oso garbi esaten du, ez da, Euskadi dela adibidez erkidegoa, estatuko erkideekin konparatuta adibidez, laugarrena Madril, Katalunia eta Riojarekin batera. Eta gero ere, azpimarratzen duten beste hainbat datu ere baditugu. Badauzkagu eskola jantokiko beken kopurua ere adibidez, hori ikusteko. Eta adibidez sare publikoan, sare pribatuarekin alderatuta, tasa kopuru bikoitza dauka, bai haur hezkuntzan eta bai lehen hezkuntzan. Eta amaitzeko atzerritar jatorriko ikasleen 67% sare publikoan dago. Eta 73% sare pribatuan dago. Eta hori kontutan eta hori eramaten baldin badugu begirada batetara non ikusten dugu sistema duala, modu desorekatu, gure ustez desorekatua da, giza eskubide bat modu pribatu batean horrela bermatzea,
Baina kontutan baldin badaukagu, iaia, 50% eta 50% direla sare publiko eta pribatua, hor ikusten dugu oso ondo sare pribatua segregatzailea dela. Sistema dualak sare pribatua eraman du muturreraino. Hezkuntza itun unibertsala dago, dena konzertatzen da, eta sare pribatua segregazioa sortzen du. Ildo honetan Euskal Herria Bilduk proposamen bat egin du, hezkuntza arloan publiko-pribatu dikotomia horrekin hausteko bidean, hori izango litzateke bidea? Bueno, bere proposamenak ere argi ilunak dauzka gure ustetan. Bai, argitasunak ikusten dizkiogu, hitz egiten duenean onarpen prozesuaren inguruan, hitz egiten duenean herri mailan ere egin daitezkeen gauzen inguruan eskola segregazioa ekiditeko eta gizarte kohesioa bultzatzeko, ezta? Zentzu hortan ez dugu bere proposamena goitik behera baztertzen, baina bai da egia bere proposamenarekin ere ilunak baditugula kezkak ezin egonak eta zalantza asko planteatzen dizkigula. Izan ere, deszentralizazioaz ere hitz egiten dute hauek ere, kasualitatea, eta deszentralizazioa municipalismoarekin lotzen dute, ezta? Inguruko udaletxeak protagonismo gehiago hartzea hezkuntza sistema hontan. Eta horretarako eziguneak deritzen esparru bat planteatzen dute. Zeinetan esparru horretan, ezta, ikastetxe guztiek nolabaiteko akordio bat sinatu, konpromiso bat hartu behar dute, hor agertzen diren hainbat baldintzekin benetako ehuneko finantzazioa jasotzeko, eta horretarako esaten dute publiko-pribatu dikotomia hori gainditu behar dela. Guk uste dugu hau bai dela zuritze bat, hemen egiten da magia, eta bat-batean ikastetxe pribatuek hainbat konpromiso hartzearen truke publiko trataera, jasotzera pasatuko lukete. Eta ehuneko finantzazioa lortuko lukete, baina beraien izaera juridikoa aldatu gabe. Hau da, pribatu izaten jarraituz. Jendeak ulertzen du EH Bilduk nolabaiteko publifikazioranzko proposamen bat egin duela. Baina ez da publifikazioranzko proposamen bat, baizik eta norberak daukan izaeratik elkargune bat planteatzen du. Eta guretzat hori oso arriskutsua da. Zeren gaur egun dugun gizarte ereduan eta dugun merkatu ereduan, hezkuntza merkatu logikaren bitartez funtzionatzen du, eta aurretiko baldintzak, ikastetxeen aurretiko baldintzak ez dira berberak. Eta izaera oso importantea da, zeren izaera juridiko horrek baldintzatzen dizu joko zelaia eta eskumenak zer egin daitekeen eta zer ez. Eta orduan, sarearen erdia izaera juridiko pribatua izaten jarraitzea oso arriskutsua iruditzen zaigu, zeren ez dakigu orduan privilegio egoera batean egongo litzatekeela pentsatzen jarraitzen dugu. Autofinantziazioari dagokionez, kontratazio politika propioak izateari dagokionez, hau da, sare publikoa eta sare pribatua ezin dira horrela zuzenean berdindu. Behintzat guk espero genuen eziguneetan, haiek proposatzen dituzten ezigune horietan, eskola sare publikoa, hezkuntza sistema publikoa lehenestea. Eta erdigunean jartzea, hori delako bene-benetan, denona dena, benetan publikoa dena, bestea ez. Inklusioa zaritu zara, nola egoera ekonomikoak baldintzatzen duen, nola migratzaileen kasuan ere agerikoa den, sexu bidezko segregazioa ere komentatu behar dugu, Espainiar Estatuko hezkuntza legeak, zela lege berri horrek esaten du ez, diru laguntzarik ez dagoela baimenduta ematea sexu bidezko segregazioa egiten duten ikastetxeei, zein da egoera Nafarroan eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan? Egoera da, sexu bidezko segregazioa legeak, paperak ez du onartzen, baina egin gauzatzen da.
eta finantzatzen da diru publikoarekin. Horregatik guretzat ere hezkuntza legea da horren arriskutsua, eta baita ere hezkuntza akordioak, zeren berez paperak, dokumentuak, legeak, arauak baditugu. Eta arau horiek eta dokumentu horiek asmo honez josita daude, baina gero norbaitek betearazi behar ditu. Eta gaur egun ditugun gobernariek eta politikariek beste alde batetara begiratu dute. Eta ez dute eskola publikoa zaindu. Eta sexu bidezko segregazioari dagokionez, Nafarroan Opus Deiko 2 ikastetxe ditugu. Bai? Eta iaz berritu zuten eskola ituna, hau da, kontzertu ekonomikoa. Iaz berritu zuten urrengo 6 urteetarako, 2027 arte. Eta 2 ikastetxe horiek 11,5 milioi euro jaso dituzte funts publikoetatik. Baina ez dute, hitz emandakoa ez dute bete. Eta erkidegoan ere baditugu, beste 6 ikastetxe ditugu. Beraien hitzarmena ere iraungitzear dago, ikusiko dugu ze gertatzen den, baina gaurkoz diru publikoa jasotzen jarraitzen dute. Eta zeri egosten diozue egoera hau? Bueno, nik uste dut hemen interes propioak daudela, eta baditugula gobernari batzuk Eusko Jaurlaritzan, bai aurrekoak eta bai oraingoak, benetan ez dutenak sinisten hezkuntza sistema publikoetan, zerbitzu publikoetan. Ez dakit ere jakin nahiko nuke ze puntutaraino diren hezkuntza sistema publikoaren erabiltzaile. Erabiltzailea ez baldin bazara, nekez ezagutzen duzu behar bezala eta nekez babestuko duzu eta zainduko duzu. Guk hemen uste dugu klientelismo politiko handia dagoela. Lehen esan bezala dena ituntzen da. Hemen edozein pertsonak, edozein kolektibo bildaiteke asmo honez, kooperatibat bat sortu, hezkuntza zerbitzu bat eskaintzen hasi, egitura egoki batzuetan, eta ituna jasoko luke. Beharra dago horretarako? Ere, ziur aski ez. Baina ez da begiratzen sare publikoan badagoen nahiko leku dena ituntzen dute. Sare publikoari kaltea egin ahal dion edo ez dute pentsatzen. Lehen PSOE hasi zen ere aplikatu zituen murrizketekin, gaur egun PNV-ek eramandako politikekin, egindakoa dengatik eta batez ere egiten ez dutenagatik. Eta kontrakoa, bazkenean sare pribatuko ikastetxeen jokaerak zuritu egiten dituzte. Badakigu irregulartasun asko daudela, sare pribatuan ere askotan matrikulazio garaian ikasle gehiago onartzen dituztela, behar dutena baino, baimen administratiboaren gainetik, eta inork ez du ezer egiten. Eta euskararen egoerari dagokionez, zein da radiografia ikastetxe publikoetan D ereduan, nola dago, zein da bere osasuna? Azken ebaluazio diagnostikoek ematen dizkiguten emaitzak oso kezkagarriak, egia da. D eredua ikaragarri zabaldu da, asko, eskola publikoan esan dezakegu A eta B ereduak, batez ere A eredua residuala dela, D eredua da nagusi eskola publikoan, baina orokorrean, ebaluazio diagnostikoek begirada zabala ematen dute hezkuntza sistemaren inguruan, ezta? Eta horre esaten dute, lehen hezkuntzako 4. mailako ikasleen 24% ez duela lortzen Europako hizkuntzen erreferentzia mailako B bata. Eta lehen eta DBH-ko 2. mailan erdiak ez du lortzen. Hau da, ez gaude euskalduntzen behar bezala, euskararen zabalkuntza handia eman da, baina ez da, D eredua gaur egun ez du bermatzen euskalduntzea, eta hau arazo bat da. Eta batez ere ebaluazio diagnostiko honek ere, esaten du, atera du ere ikasle mota baten profila. Eta esaten du ISEK, indize sozioekonomiko eta kultural baxuko, errepikatzailea edota atzerritar jatorria duen ikasle hori dela gainera euskaraz aritzeko zailtasun handienak dituena. Beraz, hemen ere berriro diot, eskola segregazioak
ez digula batere laguntzen. Ez hezkuntza sistemari, ez etorkizuneko gizarte kohesioari, elkarbizitzari, baizik eta ez dio laguntzen ere euskarari, zeren hor oso portzentai altu bat gelditzen da ume euskaldunekin elkarbizitzan euskaraz ikasi eta mintzatzeko aukerarik gabe. Baina ereduak berak zen nolako hutsuneak ditu egoera honetara heltzeko edo beste era batera esan da ereduaren gain jarri behar da indar guztia euskalduntze prozesuan. Gure sindikatuaren ustez, eredu hori ez da nahikoa gure apostua euskal murgiltze eredu baten aldekoa da. Nolabait eskola eremua euskaraz blindatu beharko litzateke. Baina ikastetxea oso garrantzitsua da, ikasleek denbora asko pasatzen dute ikastetxeetan, baina bere bizitzaren portzentairik txikiena da hala ere. Hau da, ikastetxeekin batera politikak egin behar dira, aisialdirako, adibidez, eskolaz kanpoko ekintzetarako, sortzen dugun kultura ere nolakoa den, kulturgintza arlotik, orduan hemen begirada zabalagoa izan behar da. Bai, ikastetxeei lagundu egin behar zaie eta denona da, ez da, apostua eta ekin beharra. Ainhoa Astigarraga, Esteilaz hezkuntza sindikatuko kidea, eskerrik asko Hamaika Telebistara hurbiltzeagatik. Bale, zuei, hurren arte. Eta jarraian solasaldiari ekingo diogu, tarte bat eta jarraian bueltan gara. Eixo, du Ainhoa Mariana, zuena txapeleko amatxearia eta pianista. Eta gutaz gain beste bitatetik gaztau, Nora, magista, eta Aiela bateria joia. Eta gaurkoan gure bigarren kantua aurkeztuko zuegu. Eta gure bigarren kantua izena ez da. Eta nahi bezala guzina da, norea izan bertula bakoitzak. Eta ez bezala guzien zure gura beste gantzikoa zapaltzen, zure helburu lortzeko. Eta orduan entzitea gubiatzea izuen eta eskerrik asko nagatik. Aio! Egalak moztu
Eta gaurkoan ere, solasaldiari bide emango diogu, eta gaurko gonbidatuak dira alde batetik Laura Mintegi, eguerdion. Eguerdion. Eta baita ere, Ibon Meñika, Aspaldiko partez, eguerdion. Ekarri asko. Espainiako Auzitegi Nazionaletik etorri den berri batekin hasiko dugu solasaldia, izan ere Sorturen kalera info bai aldizkaria eta kalera webgunea izteko agindua eman zuten atzo. Eta bueno, zuen lehenengo irakurketa horiek entzun nahiko genituzke. Bueno, zaila da pentsatzea demokrazia batean ohikoa izan daitekela eta ondoriorik gabekoa hedabideak ixtea eta ezer ez gertatzea, ez? Hau da, Europar Batasunean eta orokorrean Mendebaldean eta Europan bakarrik gertatzen da hori Turkian eta Espainian. Eta hori oso larria da. Eta ematen du ohitu egiten garela horretara eta ez genuke ohitu behar. Hedabide bat ixtea oso larria da. Ez bakarrik lanpostu moduan bertan dauden langileak edo pertsonak bertan bera izten direlako, baizik eta ukatu egiten zaielako hartzaile guztiei informazio hori jasotzea. Orduan, horrek daukan efektu biderkatzailea, hau da, hedabide batean, hain zuzen ere, importantena da edatzea, informazio edatzea, hori ukatu egiten da. Orduan, uste dut, larria dela eta are larriagoa aipatu izan den aitzakia, ez? Hau da, aspaldiko lege baten aitzakian terrorismoaren inguruko kontu bat. Niri iruditzen zait, zalantzari gabe salatu beharrekoa. Bai, esan bezala, tamalez, herri honek behin baino gehiagotan pairatu duen gertakari baten aurrean gaude berri ere. Zoritzarrez ez da lehenengokoa eta gure barruan baitere, horrek apurtxu bat gure memoria baitere astintzen du, eta hainbat zaretan da baitere ikusian dut, esan bateko zerrenda luzea daukagu, zoritzarrez azkeneko urteetan eta 2 hamarkadetan, horrelako gertaerak egon izan direzenak. Ni gainera, Laurak aipatu duenari gehituko nioke, eranskin bat edo noaiteko azpimarra berezi bat badala bere baitan informazio eskubideaz gain, kasu honetan baitere euskarri komunikatibo horrek zeukan noraiteko bokazio, eta basala noraitere espetxeetan dauden presoak eta kalearen arteko noraiteko zubilan bat egiteak, eta zelako garrantzia, soziala, politikoa, pertsonala, afektiboa duen zuzenen informaturik egotea, noraitere norberak baitere bere, herriaren errealitatearen berri zuzenen jasotzeko, eta are gehiago gainera, proiektu komunikatibo horrek bere baitan esparru horri loturik dituen informazio asko. Preso zaudenean informazio oso sesgatua da, oso balintzatua, filtro pilo bat, gainera salbuespen horrein oinarritua dagoena, eta horrelako bide batek emoten du begirada baitere zabaltzea. Eta begirada zabaltze hori oso garrantzitsua da presoen ikuspegitik, eta are ere baitere gizarte ikuspegitik baitere oso garrantzitsua da presoen begira hori baitere zabaltzea. Konponbide klabetan baitere urratsak emanen izateko lagungarria zaigulako. Eta justo horrek adierazten digu, orduan horrelako zapuste batek ze bilatzen duen, ze helburua duen, konkretuki etenaldi hori sortarazten duen, eta testu inguru baitere estatikoa geratzea, lehen aipatutakoa. Bere baitan geratzea oso iragan bat loturiko errealitate bat, eta Euskal Herria eta baita presoak ere, noitere mugitu eta aurrera pausoak emongo ez balukete bezala. Eta horre maila batean daukone garrantzia, are larriago bihurtzen du horrelako asmo batek. Bai, hain zuzen gai honi buruz hitz egin dugu orain gaur magazinean, Sortuko kidea den Aimar Altunarekin, eta hauxe da esan diguna. Ikusten ari gara, 10 urte bete dira dagoeneko Jaieteko adierazpenetik, eta guk estatu sakona deitzen diogun horrek, eta bertan kokatzen dugu Guardia Zibila, Auzitegi Nazionala, komunikabide zehatz batzuk, iraganera itzuli nahi dutela dirudi, eta oso lerrokatuak orain 40 urteko eskematan, jarraitzen dute zintzoen eta galtzaien eskema bat ezarri nahian, jarraitzen dute garai eta galtzaien eskema bat ezarri nahian, eta gure ustez honen atzean badago operazio oso bat nun ezkerreko independentismoa ezinezko alternatiba bezala ikusarazi nahi dute bai euskal jendartean eta bai orokorrean.
Horte Aimar Altuna, sortuko kidearen hitzak, mai honetan atera den gaia da ez iraganeko kontu bat dirudiela. Honen aurrean helegitea jarri dute sortukoek, baina zer espero daiteke ez, Auzitegi Nazional horretatik. Zein bide, hemendik aurrera, nola amaituko da auzia? Bueno, Ibonek esan du eta Altunak ere bai ez, ematen du irudi estatiko bat utzi nahi dutela, zuri beltzesko irudi bat. Hau da, gizarte orokorrean aurrera doan bitartean, fosilizatuta edo estankatuta dagoen gatazka bat edo dagoen auzi bat, utzi nahi dutela hor, komodin moduan erabiltzeko behar den momentuan esateko begira, hori ez da mugitzen. Kontxo, zuk ipintzen diozu traba, eragozpen mordoa, eta gero esateko ez dala mugitzen. Hain zuzen ere, mugitzen ari denean gizarte osoa beste hildo batetik. Baina ez bada egiten norbaitzuek nahi duten bidetik, orduan nahiago dute ez mugitzea. Eta azken finean horrek eramaten gaitu pentsatzera. Eta zergatik ez dute mugitu nahi. Ez da izango beraiek ere ez dutela mugitu nahi daukaten privilegioa, daukaten atalaia hori, ze anakronikoa da guztiz Auzitegi Nazionala, baina hori mugitzeak suposatzen duen privilegio galera, botere galera ez dutela galdu nahi. Orduan, inguruko guztia geldiarazi egiten dute, hain zuzen ere, beraiek ere irla horretan indarrean eta boterean mantendu ahal izateko. Esperantza gutxi, hau da, honek eskatzen duena da errotiko aldaketa bat, egiturakoa. Eta eskatzen duen zuzen ere, behingoz, airea sartzea, modernizatzea eta demokratizatzea justizia. Baina ikusita nola dauden estamentu guztiak, botere nagusitik hasita, Audientzia Nazionalera, azkenengo auzitegiraino, ikusita nola dagoen, benetan hor, astintze ederra eman beharko du estatuak berak. Eta noiz emango du, eta amaitzen dut, baliagarria ezaionean. Hau da, oraindik etekina atera albadio horri, mantenduko du. Eta heltzen denean momentua, onura baino kaltegarri sortatzen zaiola, orduan aldatuko du. Bai, azkeneko aipamenari tiraka baitere ez. Momentuz baitere, horrelako egoerek edo horrelako iniziatibak adierazten digutena da, momentuz neurtzen dutela, etekin klabeetan baitere, emoten dietela, momenturen arabera, behintzat emoten dietela baiteko etekin bat. Ez da, gainera oso testu inguru konkretu bat emoten da, karo. Hau atzo bertan jakin genuen, baina aurreko asteburu nahiko, zaratatxua aukin dugu, gaiari loturik, presoen aferari loturik, Arrasatekoaren harira eta bar, Eta horre maila batean baitere, ezinezkoa daukagu ulertzea horrelako gertaerek gure gaur eguneko testu ingurutik kanpo daudela edo eslotuak daudela. Azken finean, logika horiek baitere oso ohikoa direlako Espainiatik edo Madriletik eta Auzitegi Nazionala eta Guardia Zibila tartean daudenean horrelako jokabidei noiteko zentzu bat emoteko etekin bat ateratzeko. Eta Laurak epatu den moduan, bestelako egoera batean, bestelako klabe batzuetan igual gehiengo bat aurkitzen denean Euskal Herriaz. Nik igual azkeneko aipamen bat, aurreko egunetan baitere, testu inguru berean, Eusko Jaurlaritza baitere, udaberri plan bat emaurien loturikoa baitere zabaldu nahi duela, eta hortan lan eskeman dagoela, asteburuan baitere Elgoibarren deklarazio batzuk egon ziren testu inguru konkretu horretan, eta nahiko indartzen zuten horrelako jokabide dialektikoen elementuak, eta iruditzen zaidana baitere da, batzuek estatikoki mantendu nahi duten horretatik ere, Euskal Herrian badaudela oraindik orain, komunikabide bat izten dutenaren partetik, instituzioek salaketa bat eukin beharko luketen aldetik isiluneen nahiko galanta bat jasotzen ari garela, beste batzuetan zarata hori kontributu edo areagotu izan dutenean, eta aldi berean ere, gehiengo sozial bat igual, bestelako klabetan daudenean, horreiri kontribuzio bat egin beharrean, etekin propioak ateratzeko asmotan edo somatzen da. Eta hori baita ere bada nahiko penagarria, ikustea horrelako egoera larri baten aurrean,
horrelako jokabidea gailentzen direla, eta uste dute beste klabe batzuei erantzun behar diogula, benetan aurrera pausu kolektibok emon ditzagun jendarte moduan, eta nik uste horretan gehiengo sozial bat badagoela, eta horre erantzun beharko genioke. Beraz, nolabaiteko errelato bat indartzeko geroz eta pisu gehiagoko diskurtsoak ateratzen direla, eta bestetik egongo lirateke gizartea beste norabide batean arraun egiten, ez? Eta gero dago, kazetaritzaren ikuspuntutik, ze korporatibismo handia egoten den kasu batzuetan, eta ze larru fina izaten duten kazetari batzuek, zentsura edo eragozpen edo adierazpen askatasunaren aurkako edo zein motatako gauza txikiena dagoenean, eta edabide bat iztearen aurrean, mutu, isilik gelditzen da, klase kazetariak. Eta hori bai da larria. Hori ulertu behar dabe ziklo handiago batean, justo orain 20 urte bete dira dorre bikiak suntzitu zirela, eta momentu hartan Estatu Batuetan hasita eta Mendebale osoan edatu zen oso kontrol estua edabideekin. Horren estua, zeren Ingalaterran egon zen oso mugimendu interesgarria, eta gainera momentu batean, inkluso ministro ordeak ere Nick Clegg lideratu zuen mugimendu hori, esanez, askoz ere garrantzi handiagoa eman barzaiola adierazpen eskatasunari norbait edo norbaitzuek minduta edo irainduta sentitzeari baino. Hau da, eta berak esaten zuen oso modu grafikoan, gainera irrati programa batean galdetu zitzaionean eta grabatuta dago eta oso interesgarria da nola esaten du edozeinek eduki behar duela eskubidea lanetik atera eta gauean etxera heltzen denean nahi duena iraintzeko. Eta norbait iraindua sentitzea ez dela berak daukan eskubidea iraindua ez sentitzeko. Inork ez dauka eskubidea iraindua ez sentitzeko. Baina mundu guztiak dauka eskubidea adierazteko. Hau da, balantzan ipini behar badago zer da garrantzitsuagoa adieraztea libreki hitzaren bidez, edo norbait afektatuta sentitzea, ez bazizu gustatzen entzuten duzuna erantzun. Baina ezin dozu eragotzi, ezin dozu izilarazi edabide bat. Mugimendu handia egon zen Ingalaterran, eta ja 2013an ministro orde honek lortu zuen lege bat ateratzea. Eta mugimendu izan zen milaka eta milaka pertsona erakunde Nobel sariak lege horren alde. Eta lortu zuten buelta ematea, irailaren 11tik zetorren lege horri. Eta lortu zuten esatea ez, adierazpen askatasuna demokrazia batean ezinbesteko eskubidea da. Horrekin amaituko dugu tartetxo hau, beste gai bati buruz hitz egiten hasiko gara, eta hori da migratzaileei buruz, ezta? Hainbatetan heltzen zaizkigun berriak, baina badirudi askotan ez ditugula oso aintzat hartzen edo eta behar besteko garrantzia ematen. Azken astean hainbat berri egon dira migratzaileen eskubideekin lotuta, horietako bat da Hendaiako erretentzio zentroa sutea egon zela aurreko igandean, eta gainera pertsona batek bere buruaz beste egiten saiatu zela. Hemendik hasita, noski, pentsarazten gaitu, ez? Erretentzio zentro hauen helburua zein da, nola daude bertan, zergaitik gertatzen dira halakoak, ez? Tamalez, horrelako gaiak mahai gainean egon beharko liratezkenean, gertara latz bat emoten danean, azalarazten dira, ez? Baina horrek ez dio baitere garrantzia kentzen, ez? Atxikitze edo erretentzio gune moduan definitzen dira, askotan badala, ez dakit, espetxe edo atxilotze moduko, nahiko izkutu moduko, ez, erregimen bat edo funtzionamendu bat daukaten guneak direnean, ez. Eta horre maila batean baitere, atzean dauden noiteko, ez dakit, elementuak baitere agenean usten ditu, ez. Limbo juridiko batean egoteak, behaketa sozial, politiko, instituzionalerako baitere neurri nahikorik ez, eskubide urraketa sistematikoa berton dauden pertsonekiko, eta horre maila batean eztabaida sozial, politiko, instituzional potente bat maigaineratu beharko ziguten, ez da, besteak beste, guk pertsonei izlako edo instituzioek eta jendarteak zenmotako
tratamendua emoten dieten pertsonen eskubidekiko baitere asko esaten dutelako gutaz, eta zelako funtzionamendu daukagunerekiko. Eta hori ez dago han urrun, askotan telebistan ikusten ditugun imagen urrun horiek hemen daude, Euskal Herrian daude, eta horrek ez baian egon barko liratezke. Gainera hor emoten da, nik uste dut bigarren elementu bat, eta da, batez ere konkretu kizunalde horretan, Txingudiren bueltan, Hendaia, Irun eta bar, ikusten ari da, batez ere, herri mugimenduak antolaturiko sareari esker hartatze nagusi bat bete izan dela, eta zelan bait ordezkatu izan duela funtzio politiko, instituzional hori edo sozial hori bete beharko luketen ekiko, eta horre maila batean baitere beste azpimarra bat baitere jartzen du, herritarrak horrekiko noiteko, elkartasuna, saretze lan bat egiten ari dute, Irungo sareak, harrera sareak adirazi zuen 2019 edo 3.000 bat pertsona hartatu zituela, pandemia egoera bat emon da, beraz larriagotu da egoera, baina segitu dute baitere hartatzea, egunero daude jende pilo bat hartatzen, eta maila baten horrek maila bat ekarri barko lukete, fokoa baitere horretan jarri barko lukela, Txingudiren badia guzti horrek, ustezko muga esarri baten testu inguruan, harretan handiago bat egon barko litzatekela, eta aldiz, gai horiek ez daukate inongo, ez dira inbeste ataratzen horrelako larrialdiak emoten ez badira. Eta nik igual azkeneko apunte bat, askotan herri gisa ditugun behar eta erronkei erantzuterako momentuan ditugun baliabide faltak edo somatzen ditugu, eta egia da, herri zatitu eta zapaldu bat izateren ondorioak hor badaudelako, baina badaude baitera alternatibak eta aukerak, eta badago impulso herritarra batek baitere laguntzen duena eta putxuet aurreratzen duena. Eta nik uste dut exigitu beharko genukela udalak eta instituzioen arteko elkarkidetza bat edo gauzatzea justo puntu horretan. Irun, Hendaia, badaude udalak, badaude Euskal Elkargoa, badago Eusko Jaurlaritza, horren inguruko lankidetza handiago baten beharra egon beharko litzateke horrelako urgentzia sozial baten aurrean. Eta ikusten dut horretan nahiko hankamoz gaudela eta beharrezkoa da hori baitere salatzea. Bai, azken finean, harrera politika eskazen isla dira horrelako atxikitze zentroak, ez da, paperaren gainean 60 egun baino ezin dira egon, gero ja berraien herrialdeetara bueltarazten hobeto esan da zaie, migratzaile hauei bertan egon ezin daitezkeelako, paperik ez dutelako, eta ez da, baina hemen ez da arazoa konpontzen, eta ikusten dugu, baina eta berriro, ez da, eta gainera orain Afganistanekin gertatzen ari dena, larrialdi klimatikoaren ondorioz ere hainbat migrazio fluxu gehiago etorriko dira, beraz, agian politika eraginkorrak egiteko ordua heldu da. Hori da gakoa, hain zuzen ere. Nire ustez, hemen dagoen arrisku handiena da ohitzea. Ohitzea eta tantaka jasotzen ditugunez albisteak bat gehiago izatea. Hau da, desagertzea emergentzia soziala. Eta gainera ikusten dugu hain da handia arazoa, eta hainbeste pertsona dira, eta segituko dute etortzen. Orduan, nola heldu horri, ez? Eta askotan, nik uste dut gure gabezia dela, eta gizarte zibilak egiten duen guztia ondo eginda eta txalotu eta gero, gabezia da askotan gure instituzioei eskatzen digula erantzunkizuna, baina bakarrik ondorioetarako. Eta eskara konturatzen beraiek direla problemaren partea, hau da, kausa ere badira. Sortu dute arazo hori neurri handi batean. Orduan, orokorrean, gizartean, kontzientziatu egiten garenean, ez bakarrik tiritak ipini behar direla eta zentro gehiago edo ez, iturrira joan behar da. Zergatik ateratzen ari da jende hori hartik? Gerra eraman dugulako Europatikara eta Mendebaletikara. Eraman dugu gerra eta orain atera nahi dute, noski. Baina erantzule egin beharko genituzke gure instituzioak. Orokorrean, danak, gure gobernu guztiak. Hau da, ez bakarrik ipini behar dituzula soluzio bideak ja arazoa sortuta dagoenean. Ezke arazoa sortu da neurrendi batean eragin duzulako, provokatu duzulako. Uste dut, gure esku dagoela, zuzen ere, hori ikustaraztea, hori salatzea, eta exigentziak egitea. Hau da, kontuak eskatzea.
kontuak eskatzea eragin dutelako. Ondo dago gizarte zibilak laguntzea, baina gizarte zibilaren lehenengo ardura, nire ustez, da kokatzea arazoaren jatorria, non dagoen, eta gero ondorioz soluzio bidea, baina gauza biak. Bai, egia da, askotan ez garela konturatzen edo ez garela konturatu nahi zein den arazoaren jatorri hori zuk esan bezala, baina egia da zaila dela, ez? Hori ere instituzioetara bideratzea, eskakizun hori egitea. Nik uste dut, minutu bat, Iban, uste dut, hain zuzen ere, komunikabideen lana, pentsalarien lana, aktivisten lana da, informazio ematea. Askotan nahikoa da. Nik ez dut uste proselitismo egin berdenik, ez dut uste jentea konbentzitu berdenik. Nahikoa da esatea zer, noiz, zergatik, non. Eta utzi jendeari pentsatzen. Eta jendea azkarra da. Eta jendea ohartu egiten da. Bakarrik esan, nola sortu da gerra hau? Zergatik? Zer egon da iturrian? Zergatik daude enpresa batzuek oraindik esplotatzen fosilak eta eragotzi dute, ahal izan duten guztia energia renovableak. Zergatik? Hain zuzen ere, negozioa hor zeukatelako. Eta zergatik provokatu da gerra hori? Hor zeuelako petrolioa eta hondakin fosilak. Somalian ez da egon hori, zergatik? Ez zeukatelako petroliorik. Hau da, nahikoa da esplikatzea, informazio ematea, eta gero norberak ateratzen ditu konklusioak. Gero horren ondorio da, esan ditugun migrazioak, eta hemen daudenean nola bermatu giza eskubideak, ez? Baita ere, aste honetako albiste da, lau ebakuntza jaso zituen pertsona bat, migratzaile batek, gaua kalean pasa behar izan duela, Irungo Harrera Sarreak salatu duenez, ez diotelako utzi ospitalean bertan gaua igarotzen, ez? Hemendik ere hasi behar dugu, nola bermatu beraien eskubide horiek, beti ere paperetan jartzen bada garrantzia eta paperak lortzeko burokrazia hain luzea eta hain korapilatsua den honetan. Eta bueltatzen gara baitere gure ispiruen aurrean jartzera be bai, ez? Karo, osasun hartatzea universala eta guztientzako eskubidezkoa da, independentemente nondi datorren, bere jatorria, bere pentsatzeko modua, bere, ez? Baina aldiz, horrelako egoerak pentsatzen dugu emoten direla, estatu batuetan emoten diren gertaera dira, eta Haitiren errefuxiatuak eta Mexikon emondan gertaera horri apurtxue fokalizatzen dugu hori, eta badirudi han gertatzen ari dela. Eta horrelako egoerek edo horrelako adibideak adierazten digutenak gure herrian, Euskal Herrian gertatzen ari den egoera bat dela, horrelako muturreko egoera bat egoteak eta hartatzeko berme guztiak ezin emotea eta zein dan gainera arrazoia. Gainera, nik egia da ikusten dut badagoela fluxuak ezberdinak izango direla, baina gu baitere geografikoki mundu honetan kokatua gauden lekuan. Eta badakigu baitere fluxu ugari Europara jotzeko ate bat bagarela, edo badala gure herria, eta horrelako egoerak baitere errepikatuko dira. Orden, egia da informazio horregaz gainen, presio soziala baitere garrantzitsua dela, benetan tentsio maila hori baitere egoteko dagokion lekuan, eta norbait ere berme guztiak gauza daitezen hori aseguratzeko. Ze bestela, lehen Laurak aipatu duen tantakatze horretatik baitere gu baitere diluitzen gara, eta gure atentzioa baitere diluitzen da, eta gure eskubideen bermatze hori baitere diluitzen da, eta hori katastrofikoa da horrelako egoerak moten direlako. Amaitzen joateko gaizatatuko dugu baita ere, Donostiako zinemaldiara begira jarriko gara, izan ere Johnny Depp izan da protagonista, atzo ikusminaldia sortu zuen nola helduko zen, ezen helduko, azkenan heldu zen, saria eman zioten, eta noski polemikaz beteriko saria eta gaia izan da, ez bakarrik atzo, baizik eta jakintzenetik saritua izango zela, denbora gutxi dugu, gaiak ora pilotsua da, baina hausnarketa bakoitzari eskatuko dizuegu. Bi aspekto daude hemen, ez? Alde batetik dago aspekto legala, eta nik aitortu egiten dut, zehatz-mehatz ez dakidala zein den auzia, hau da, benetan sententziaren bat, edo bazpenen bat egondan, eta frogatuta dagoen egin zaion salaketa, eta gero dago aspekto soziala, eta gauza biak ustartzea batzutan ez da erreza. Nik uste dut askotan, edabideek eta sare sozialek gauza on asko daukate eta txar asko ere bai, eta askotan ez dakigu
kontatzen den guztia egia den ala ez. Orduan, norbera ez da gai, ez da baliabiderik konprobatzeko. Hau da, hori profesionalek esan behar dute, zer dagoen hor. Eta nire ustez, frogatuta dauden jarrera desegokiak saritzea ez da egokia. Beste alde batetik, baina frogatuta daudenak, eta aitortu behar dut, ez dakidala. Egunak ematen duenerako eta norberak ezin du ikertzen hasi. Beste alde batetik badago sensibilitate soziala, eta horre errespetuoso izan behar da. Hau da, momentu batean ikusten badagoela orokorrean oso jarrera erasokorra emakumeen aurka, eta saritzea momentu batean emakumeen aurka ustez aritu den pertsona, agian ez da eleganteena. Niri kostatzen zait, benetan kostatzen zait, iritzi erabateko bat ematea. Nik galerak ditut eta zalantzak ditut, ez dakit. Bakarri dakit, ongi etorri esan dadila debatea. Hau da, honek eramaten bagaitu hitz egitera, jarrera batzuk ez direla onargarriak gizartean, ados, horia positibo ikusten dut. Eta badoa, apurka badoa, sortzen giro bat non ez genuke ametituko pelikula batean, protagonistak ematea sopapo bat emazteari edo emakume bati, esan ez, es que no sabe lo que quiere, garai batean pelikula askotan ikusi izan dugun moduan. Orduan, horrek egiten du ja giro bat. Debateren alde bai, baina kasu konkretu honetan ez dakit. Denborarik gabe gelditu gara, beraz hemen utziko dugu gaurko solasaldia, plazer bat beti bezala Laura Mintegi eta Ibon Meñikagorean izateagatik, eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan. Poesia ez dakit sekula boladan egon den, hori hala da. Baina kurioso da, gero bilatzen hasten baldin bazara, konturatzen zara poesia dela genero bat gazteetasunarekin oso lotuta dagoena. Adibidez, Arkaitz Kano bat edo Bernardo Atxaga poesiarekin hasi ziren eta gaur egun zeharo aldendu dira. Bertso eskolak gune batzu dira non aurrak eta heldua joaten diren bertsotan ikasteko. Izan daiteke bat-batean egiteko, jolasen bidez gazteagoak direnean, idatziz egiteko eta maila guztietan. Ematen da, 0 mailatik, ja plazan eta jendaurrean aritzen den jende horretaraino iristen da. Gertatzen da gauza bat, hizkuntzaren bitartez egiten da bai ala bai baitare hurbilketa bat kulturari, gure kulturari. Adibidez, azaltzen baditugu sukaldaritzako hitzak, baitare erakusten ari zara gure sukaldaritza, ezta? Edo gure mitologia. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega First eta abar Buy and Buy Online Buy and Buy Online. Sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifa du. Aragia, literal.